Nire aurtengo erronka amarekin euskaraz aritzean datza, euskara ikasten dabil, eta bere garaian ahalegina egin zuen moduan nik euskaraz ikasnezan, orain ahalegin hori itzultzeko beharra sentitzen dut. En Euskaraldia, cada uno de los días aprenderé una palabra para compartir con todos ese día. Ese es mi reto. Nire aurtengo erronka izango da euskaraz jakiten guztienei euskaraz zuzentzea eta prozesioa ikastea. Kaixo, aurtengo nire euskaradiko helburua izango da joaten naizen denda eta zerbitzutan euskara bide egitea. Euskaraldia badator eta noski baiet, nik parte hartuko dut euskaraldi honetan. Eta erronka bezala, nire taldean euskara dakiten pertsona guztiekin euskaraz egitea izango da. Opa euskaraldia! Aurtengo euskaraldia nire helburua izango da, bete euskaraz agurtzea. Aurtengo nire erronka euskaraldiarendako izango da bideoekin hitz egitera dena euskaraz. Bai? Orain, kuadrillako guztiok euskaldundu garenez, nire erronka euskaraldian kuadrillakoekin beti euskaraz egitea izango da. Erdara pasatu gabe. Hora euskaraldian izango dudan erronka nire lagunekin eta familiarekin euskaraz gehiago hitz egitea da. Mi objetivo este año es compaginar mis horarios de trabajo y poder aprender euskera. Agur lagunak!